Euskal Herriko txirrindulari haundienetako bat izango da hemen gurekin, datorrela Peio Bilbao. Biba Peio! Peixo, Peio! Arratxaldeon, Peio! Arratxaldeon! Ederki! Bueno, Peio, ongi? Bai. Eharto. Azaruan sartu gara, zertzabe oporretan, ala ez hain oporretan, ze fasetan zaude? Bukatu berri, justo. Bukatu berri, bai. Beraz, azten, esan dezagun. Azten. Arnaza pixka falta, me bai, baina bai. Zidan. Antzematen da. Gogorra izan da. Bai. Guainela lau azte ezkondu da. Hori da. Ara, claro, ara, orduan oainik dago, de luna de miel esaten. Horrek ere eragingo du, ezta? Bai, baina, bueno, azkenean pixkat denboraldi bukaera raro izan da niretzako, ez? Goiz bukatu naben, turretik gero ez dutik gehiago kompetitu behar izan, eta bueno, nahiko lasa ibili naz, ezkontza prestatu genduen, disfrutatu genduen pila bat, eta bueno, eskertzeko, bai, denbora izatea pixkat txirrindularitzatik kanpo bizitzeko. Eta Peio, bizitzako etapa berri hau zehar izaizu egiten, aldapa gora edo gurpilaren atzean gustora zoaz? Ba, tandemean gustora. Tandemean gustora. Bueno, 2021 bat urtean publikoa itzuli da berriz ertzetara, eta esan dezagun egutegira itzuli dira ohiko datak, ez da? Ohiko lasterketak, ohiko datetara itzuli dira. Zuk ze nota jartzen diozu denboraldiari? Bueno, izan da, ba hori, 2020a, ba, salbatu zan alzan modun ez, baina, bueno, azkenean nahiko urte polita izan zan, karrera garrantzitsuenak salbatu ziren, eta 2021a, ba, bueno, normaltasune bazekin genduen, eta, bueno, niretzako arlo personalean, igual ez da izan emaitza aldetik urterik onena, baina, bueno, bai, asko gozatu got, bizikleta gainean, taldearen, ba, bueno, taldearen urtea ezin hobea izan da, eta bueno, ba, talde horren emaitzen parte sentitzea, eta momentu handi horretan bertan egon alizatea, ba, bueno, niretzako itzela izan da. Peio, zure azken garaipena Alpetako turrean izan zen? Nola izan zen, horrek girorako indarrak eman zizkizun? Bai, niretzako karrera berezia da, ez, bueno, giroa, italian korritza beti izan da berezia, bertan izan zen nire lehenengo emaitza handiena, ez, edo, bueno, bertan lortu izan dut ez beti nire emaitzarik onenak, eta gainera, ba, bueno, egun hori oso berezia zen, ba, Eskarponiren eriotzaren urte hurrena zen, eta bertan berak lortu ban azken garaipena, eta, bueno, gogo berezia neukan etapa hori irabazteko, gainera niretzako, ba, neurrira indako etapa bazan, bukaera jeitxiran zena, eta, bueno, ba, ez naben aukera hori desaprobetxatu, eta, eta, bueno, egun berezia izan zen niretzako. Besoak gora jaso zenituen Pieve di Bonoko elmugan. Non? Esan zu? Pieve di Bonoko elmugan. Ze lagun hona daukadan, eh? Hau bai, kurbilean ongi joateko. Pieve di Bono berriz izango dut elmugan. Garaipenak inoiz baino garestiago daude, Peio? Bai, ez, hori komentatzen da, pelotoien, ez, moten dauela beti berdinek irabazten dauela, eta, bueno, pixkat guritoka behaku aurretik zegoen generazioak urte asko eta honak izan deuz, bueno, ondino ba, Balberde esaterako horren irudi, ez, eta atzetik, gure atzetik etorrian generazioa, ba, oso fuerte sartu da, ez, gazteak hogeita bat urtekin, ba, ba, kristolako emaitzak lortzen, bueno, turra irabazten, zer ez, ba, horren erakusle handiena, ez? Da, bueno, gu pizkator erdian gehatu gara, ba, bai aurretik zetozenak eta atzekoak oso fuerte, baina, bueno, kompetentzia bat sekulakoa da, eta saia da irabazten. Izu Peio, esan duzu, aurten emaitzak oso onak ez dituzula lortu, orduan zertan mejoratu behar duzu? Hori baneki, ez? Baina, bueno, saiatuko gara, ez? Horretan gabeiz buru belarri, batez behontxe da momentu planak egiteko, eta pixkat denboraldiari zen horabide emona edotzagun pentsatzeko, eta, bueno, ni beti, ba, entrenatzaiarekin bat, eta talde guztiarekin bat, ba, beti nabit topatzen, aber, non egon lehik esen, ba, hobekuntza txiki horrek, diferentziatxo bat emon aldabenak, ez? Hala ere, Peio, agian garaipen nagusi batez, baina turrean lehenbiziko hamarretan sartu zinen. Hori garaipen bat moduan da, ez da? Bai, bueno, balore asko mote dutzaten emaitza bat, ez azkenean, ba, bueno. Igual ez da brillo handiko emaitza bat, baina, bueno, benetan zaila dan helburua da turrean lehenengo hamarretan zelkatzea.
eta bueno, lehenengoz izan da niretzako, ez? Eta bueno, bai, niretzako oso garrantzitsua. Bueno, baguke... Bai, bai, nik izan behar dut, erdi, makal erdi bidean gelditu direnak, hau txapelduna da, eh? Eta txapela nik jantzi nion. Zuk? Ara? Bai, txapel bat neu jantzia dauka horrek etxean. Bertxotan? Bueno, beraz txapela horrek asko bai. Hori ez. Orduan, Gernikako institutotik urtero egitezen liceo zinema areto handian, jaialdi handi bat, eta sari banatzea, eta bar. Eta nik txapel galanta jantzi nion, pei hori urte batez. Zergatik eta zertatik berak esan beharko du. Bai, egize da, bai. Nik Xabier hortatik ezagutzen aben, urtero etortze zen institutora sari banak eta horretara, berak be, ba, bueno, beren ipuine kontatzen man, eta gero ba, sariak emondan hori. Eta bai, urte baten tokau daten txapela jaztie, eta... Zio, eta, bueno. Zenbat urte zenituen, orduan gogoratzen zara egun hartaz? Ba... Ez da, git, amabi urte. Eko eskor bat. Eta narrazio bat izan zen. Bai. Ipuin moduko bat, ia, zertaz, zerbait, narrazio bat. Literatura saria irabazteron institutuan? Bai, bai, hor dutik ez jarraitu bide horretatik, eta eskerrak, bai. Baina handago, eh? Bai, noski, bai. Txapela handago, bai. Tira, guk aurre txapelik ez dizugu ekarri hola zehazki, baina lehiaketa bat bai prestatu dizugu. Eta lasterketarik ere ez dugu, egingo. Bizikleta gainean ibilita horrelakorik ez. Ez, baina lehiaketa bat prestatu dizugu. Kontua da, gure gaurko, gure gidoilariak oso txirrindularitza zaleak direla. Oso humilak dira. Bai, oso humilak dira, eta txirrindulari bat etortzen den bakoitzean, beti uste dute txirrindulari horrek baino gehiago dakiela berari buruz. Orduan, prestatu dituzte lau galdera, eta guk banaka-banaka egingo izkiguzu, dizkizugu zuri buruz, ea badakizkizu. Ados? Ados. Ja, nor daki gehiago, Pello Bilbauk ala bi batzuekeko gidoilariek. Pello Bilbauri buruz. Hor sekulakoa da, Pello Bilbauri buruz. Eh? Prestade? Ja, ez dagoa targi, eh? Baina, bueno. Lehen abizikoa. 2019an, bi etapa irabazizten dituen giroan. Baina, zenbagarren etapak ziren eta non ziren helmugak. Zenbagarren etapak, ba, bigarrena, hogeigarren etapa, hori seguro. Eta lehenengoa, egize izango zan, 11. etapa. 20. etapa hori non amaitu zen? Monte Avena. Eta... Oso ondo. Oso ondo, hori oso ondo, oso ondo. Asmatutakoak ospatu egin behar dira. Bai. Eta beste etapa non amaitu zen badakizu? Bestea... Eta etortzen izena, oin, ba, lurrikara bat iz... Lakuilan. Lakuilan, ondo? No, bai, oso ongi. Zazpigarren eta pasen, Pello. Zazpigarrena, bai, luzein deia ordurako. Erdi. Beste bat, beste galdera. 2009an Antzuolan lasterketa bat irabazi zenuen. Nola zuen izena, Antzuolan? 2009an irabazitako lasterketak. Agian Antzuolan asko irabazi du. Urte asko pasatu dira, ez, Antzuolan... Bueno, juvenietan bebeste bat dira, zina. Nola zuen izena irabazitako lasterketa horrek? Gidoilariako gogorra dira, eh? Bai. Horra rapatzera joan di, eh? Ez dakit pistaren bat beharko. Memorial bat, da. Bai. Ez dakit. Esango diogu. Iñaki Lete memoriala. Tira. Bueno, bana. Bai, bana. Bana notziko dugu. Gidoilariak bat. Pello Bilbao bat. Bat. Bana. Hirugarrena. 2014an profesionaletan zure lehen garaipena lortu zenuen. Udaberriko klasikoa. Baina, nori irabazi zenion esprintean? Hori erraza, Gorka Izagirre. Gorka Izagirre, eri? Bita bat. Bita bat. Bita bat. Laugarrena. Bueno, berdinketa edo irabazi egin dezakezu. Zalantza balin badukazu, badukazu komodina erabiltza. Elizegiren komodina edo Amurizaren komodina. Bai, lagunduko dizute. Laugarrena, bonus galdera. Gorlako igoera oso apreziatua, estimatua da, afizionatu mailan. 2010an esprintean zuk besoak igo zenituen, baina nork irabazi zuen? Jesus Erradak. Oso ondo! Oso ondo! Oso ondo! Jesus Erradak! Esango dugu, kontatuko dugu ez da. Pello Bilbao daki gehiago, Pello Bilbaori buruz. Bai. Gure gidoilariek baino. Bai. Listo. Esango dugu, gustu, egun hartan besoak jaso zenituen, baina ez zenuen zuk irabazi hor.
fotofinisiaren kontua egon zen, ala ere gure gidoilariak egon dira begira, berriz ere, eta beraien uste zukira bazi zenu. Bai, injustua izan omentzen. Ba, ez da bai da nahiko, ozan, baina fotofinisa falta zen elmu hortan. Bai. Bueno, guk zuri ematen dizugu eta porren jar, garaipen. Erra behar dori, peio zu ospatzen azita gero besteri eman. Eta ez da lehen aldia, Ez, gero, igaz eitzulian bebardina pasau zen Joni Zagirrerekin. Beraz, fotofinisekin baukazu zerbait, ez? Bai, bai. Optimista, lar optimista. Batzuetan, iruditzen zait, pesoak arinegi jasotzen ditula, irabazi duela uste duenak. Ez da horreatik ze, besoa jasotzen duena, ba, jakinda jaso behar du, baina han besoa jasotzen ordua ez da aurrera egiteko baino, ez? Ez da pasatzen hor, segundo miliarren batean behar bada besoa jasota bestea aurrera, edo nola da hori? Zan daiteke? Ba, pasatu da, ez? Igaz egon ziren kasu, bai, Julian Alaphilippe, munduko txapeldunak egin ba nolako, bueno, gainera ba klasika oso garrantzitsu baten, ez? Liejan besoa galtza eta ondotik Roglicek manillarra sartu eta bai, azkenean hori, ospakizunak garesti urten aldie bai. Baita batzutan arriskutsua da besoak altzatzi bai, ez? Abiadura hortan marra pasauta gero askotan topatzen dozu kameren kableak edo masajistak edo bueno, azkenean pixkat. Baina, Pello, zer sentitzen da hainbeste kilometroren ostean garaia izan da? Hainbeste lan egin ondoren, etapa bat irabaztean. Ba, sekulako emozioa, ez? Azkenean, ba, burura etortzeatzu sordura arte pasatako guztiak eta indako lan guztia, eta pentsatze dozu guztia merezia bela, ba, momentu hori gozatzeko. Momentu laburra da, segundo batzu dira, baina... Arnaz hartzen ere ez dizue guztien askotan, ez da? Mikroak eta... Ba, baina olako momentu eta mikroak be ongi etorri beti. Guztien hartzen dira. Seguro, seguro. Irabazten duzunean pentsatzen du dena oso polita dela, baina pajara bat sartzen denean, pajara bat zertan pentsatzen duzu, edo zeintan, buelta emateko? Pajara sartzen denean, ba, autobusera aldu eta bertan harrapatuko zuna arroz platera edo zerealak edo jateko antepora guztien. Momentu hortan, zu hor zaudela, hor zaudela, zeitzaizu beste, ozeintan pentsatu da mekabuela marrenga tira, ez? Sekula gertatu zaizu, pajararik. Seguro, baiet. Holan pajara handirik ez segiz esan ez. Zabiagak txakalaldia esaten du. Txakalaldia. Pello, egun... Barein Victori ustaldeko txirrindularia zara, eta beste bi urtez berritu duzu kontratua. Baloratua sentitzen zara horrelako berrikuntza batekin? Bai, nola ez. Bai, oso baloratua sentitzen az, lehenengo minututik. Azkenean eurek duela bi urte be interes asko jarri bien ni taldera joateko. Eta, bueno, ni bebardina esate dut ez, eureri, bueno, eskertzeko asko deko, oso gustora sentitzen az taldean, eta, bueno, beste bi urte jarraitzeko ez dut inongo dudarik euki. Eta nolakoa da Barein taldea? Egontzara inoiz Emiratuan edo nola dau? Ez dut euki... Nik ez dut euki suerterik anegoteko, gainera azken urteak pixkat COVID-aren kontura eta arraro samarrak izen die, eta ez dugu eina aurkezpenik, ez ezer. Beraz, ondino ezagutzeko egin hau. Horxera nik egin nahi nuen galderetariko bat, orain Bareinen diozu eta aurretik Astanan. Kazakistanen? Orduan, Kazakistango gobernuak nik irakurri dut, hori finantziatzen duela. Han egoteko obligazio horik edo beharrik edo aukerarik izaten duzu ala, ez da hori. Astanaren kasuan, bai, ezagutu bendun hiriburue eta pare bat egun egin duzen bertan, aurkezpena taldearena bertan egin zan, eta, bueno, horreaitik ez pasan, nik Kazakistanera seguru sekula nintzela joan. Eta hango herritarrek nola bizi dute beraien ekipoa, nola behi? Badako ate zuen informazio hori jarraitzen dute edo nola da? Ba, egiz esan, ez teko urbiltasun hori, ez dugu sentitzen urbiltasun hori, ze gu bertan egon garen nien be, ez da gonzalerik gertu, ez, bueno, egazkine lurreratu zan, 20°C, edurra alboz jauzte zan, eta kankalean esan ezin zan inorregon. Beraz, izan zan aurkezpena, hotela, eta, bizita batzuk
belodromo batera, non ba, gaztetxoekin eta lan egiten bien, eta bueno, ikuste esan, ba, zegoela txirrindularitza mugimendu bat atzetik, eta herrialdea ba, bueno, horren aldeko apustu bat egiten zegoela, eta aukera motetziela bertako gazteri horretan ibiltzeko. Ja, eta aztanan gainera, Euskaldun kuadrilla elkartu zineten, bertan zineten Omar, Izagirretarrak... Hori da, bai, bai. Kuadrilla txoa. Bai, bai, etxeko giro aukien duen, bai. Eta zuk izan dituzun, bai. Talde buruetan horrela izentatuenak edo, haundienak edo, nortzuk izan dituzu. Talde burua, basta, kontador, bai, adibidez. Izan duzu taldean inoiz? Ez tot izan sekula, ez, bera urretik egon zan astanan. Urretik egon zan. Bai, ez nik talde buru isa, ba, eukiote, ba, zera, Miguel Ángel López, esaterako, ba, bueno, berarekin podium batzu lortu goguz itzuli handietan. Ba, bueno, Mikel Bera, Caruso, ez, bigarren postua lortu gendula giroan aurton. Horain zu barainen Mikel Andarekin zabe, adibidez? Hori da, hori da. Beste ba, euskaldun batekin? Berekin batera joan nintzen, ez, barein taldera, eta bueno, elkarrekin behain bat lasterketa indoguz, bueno, ja urte asko baina, amaterretan edo juvenietatik hasita, ja. Nola dago, Mikel? Ondo, oin lasai, denboralditik kanpo da nogue nahiko deskonektatuta, ni oporretan egonaz, bera bebai, kanpotik ibili da, Islandia aldetik pentsatzeot ibili dala, beraz, ondo seguro, ondo seguro, baina, bueno, laster tokako eako batzie, eta, bueno, ia azaro bukaeran badeko zozer Italiatik bidaitxoren bat. Aizu, Peio, zuk ere sentsazioekin jolasten duzu, txirrinda gainean zoazenean, ala, dena goten da neurtuta, improvisatzen duzu? Hombre, improvisatu beharra badao, baina duela urte batzu baino gutxiago, segurazki, ez? Edeko guzen baliabideekin, ba, bueno, nahiko zenbakietan nahiko oinarritzen gara, iz esan. Zuek pinganio eramaten duzu, ez? Bai. Ah, guri bezala? Haukazu. Hori da. Zuri atzunun, batzu guintzak pinganio eramaten zutela. Zuriak nola izena du? Belarriaren atzean daukazunak nola izena du, zuriak? Zeran? Nola? Zure hitz egiten dizunak. Karreraren arabera, ez? Normalien goratz estangel izan da zuzendaria eukioguna horre. Azkenan beren agotxa entzute dozula, bai lotan zauzenien jarretxo zuntzuten horre. Ingelesez hitz egiten dizu? Eta jo ingelesez? Normalean ingelesez egiten da, baina, bueno, segun taldearen arabera, ba, bueno, sartzen dabe, noiz benka italiano pizkape bai, edo, bueno. Go, eta hola? Eta zesaten dute? Ba, normalean, ba, bueno, karreran guk beharrezko informazioa, ez, gehien bat izaten da, ba, aurretik eroaten dugu kotxe bat, pizkat, ibilbidea aztertzen, ze topatuko dugun, ba, aurre ikusteko, ez? Eta hor dut bako txetik askotan izaten die, ba, bi kilometro barru, gurutzatuko zue herri bat, oso estua da, kontuz, ba... GPS bat moduan? Bai, pixkat aurre ikusteko, ba, etorri lehik esen zaitasunak, eta, bueno, eta gero baia estrategia aldetik, ba, bueno, zozer, ba, karrean nola mugitu, edo erasoren bat egin behar bada, edo taldea tiraka jarri behar bada punto baten, edo... Informazioaren bat, guri esatea egiten diguten bezala hemen txaukagu belarrian, Xabierrek ez dauka, Xabierrek zuko plak bakarrik iazten dituzu, inork ez dizu ezer esaten belarritik, Xabier. Ez, batzutan nire buruak ere ez dit gehiagia esaten. Eskua bakarri doa, ez da? Gaur bukatuta daude. Ongi. Ea, ba, Xabier, zure tartea. Zait, galderarik egin nahi diozu. Galdetu horretik, galdetu nahi diozu. Ba, behira, lehen komentatu du bera, 15 urtekin azizela eta horrela, eta orduan, ba, zure kasuan, ba, hori berandu aztea bada, ez dakit, zu Gernikako, ba, zale talde edo, ez dakit, ba, ziklista talde edo, ziklismo talde dagoen. Horain, Urdaibai inguruan, figura bakarra zara zu nun bait, igarri duzu zaletasuna gehitzen edo zu sortu zinanean, baino gehiago orain zu zarelako figurari gaundiena inguru horretan? Ez dakit, esango neuke orokorrien txirrindularitza nahiko azten dauela, ez? Eta, bueno, oin Gernikan gainera Urdaibai txirrindularitza eskola sortu da, urte batzu ja ziren taldea, Gernikako taldea desagertu zala, eta, bueno, oin gazte asko animatu die,
Eta, bueno, bai, badao, badao, saletasuna badao, ez dakit niri esker badan edo ez, baina bueno, bintzat gazte asko hasi die bizikletan ibiltzen. Baina oski, horrek laguntzen du, referentzia bat izatek laguntzen du. Bai, Xabier, referentzia. Ba, orain kantatu nahi balin maguzu, hortxe daukazu zure podiuma. Segi lasai. Gorko etapako Eman podiuma. Xabier. Zakigu nola izena duen honek, baina, bueno, bi batzuek etapa dituko diogu. Eta orain, Xabier Ramurizak koplak abestuko dizkio, Peio Bilbaori, haupa Xabier, nahi duzunean. Badoa peio, badator peio, zabaldu ate eta leio. Badoa peio, badator peio, zabaldu ate eta leio. Kaleak txalo eta kanpaiak biba olez egin beio. Kaleak txalo eta kanpaiak biba olez egin beio. Izan inteken neke berdinez, indurain edo edimerz. Izan inteken neke berdinez, indurain edo edimerz. Urdai bain behintzat aldi batean iri gainartze korik ez. Urdai bain behintzat aldi batean iri gainartze korik ez. Orbea euskaltel rural eta zein, astana ta orain barein, orbea euskaltel rural eta zein, astana ta orain barein, jasoa zenbat denezakiat, baina ez dugu txierein, jasoa zenbat denezakiat, baina ez dugu txierein, segi Bizkaia ta Gernikari, oiu arazten aupahi, segi Bizkaia ta Gernikari, oiu arazten aupahi, eta nola ez izen eder bat eman Euskal Herriari, eta nola ez izen eder bat eman Euskal Herriari, segi Bizkaia ta Gernikari, oiu arazten aupahi, segi Bizkaia ta Gernikari, oiu arazten aupahi, eta nola ez izen eder bat eman Euskal Herriari, eta nola ez izen eder bat eman Euskal Herriari. Erra, Xabier! Ederra! Aurreko txapela erraztian jartzeko. Ezkerrik asko. Zeran ez ba. Tak sinadura da beste. Egia da, lehen txapela jantzi zion, eta orain kopla kopariteko dizkio. Ze ederra, eh? Ze gauza politiak gertatzen diren bi bazueken. Hau da, zuten egin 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 grapatu eta antxe gordetzen. Horixe da, ez. Ezkerrik asko. Ederra, ederra, ederra. Benda zora, gari hau ze politiak.